Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur apirilaren 12 da, astearte hauek dira Iruña herriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Nafarroak 176 milioi inbertituko ditu Belate eta Almandozko tuneletan. Europako ordezkaritza bat Nafarroan izan da ekonomia digitalaren arloko jardunbide egokiak ezagutzeko helburuarekin. 22 milioi euroko inbertsio eginez lanbide heziketako zentro bakarra eraikiko da Oronozen. Lanen lizitazio hilabete bukaerarako ateratzea aurreikusten da. Eskualdeko osasun zentroetan 7 mediku berri hasiko direla iragarri du Nafarroko gobernuak. EH Bilduk aberri eguna apirilaren 17an Iruñan egingo den manifestazio nazional batekin ospatuko du. Baztango kortariko 2 gazta finalisten artean sailkatu izan dire Madrilen ospatu den gourmet kesos lehiaketan. Tabernak eta jatetxeak behartuta daude bezero guztiei iturriko ura doan eskaintzeran. Iruñeko udalak 5 bihurtuko ditu, subrogatu zenean kontratu mugagabea zuten etxez-etxeko arreta zerbitzuko eta aurre eskoletako langileak. Iruñeko udalak Buztintxuriko udal kiroldegi berriaren obren lizitazio onartu du 8,2 milioi euroko aurrekontuarekin. Iruña berriz ere Sanferminetarako eta hiriko beste jai eta ospakizunetarako berrerabil daitezken edalontzien logistika eta garbiketa sistema integralen alde egingo du. Ernai Ezker Abertzaleko gazte antolakundeak gazte martxa antolatu du Aste Santurako. Aste Zainduko egunetan bisita gidatuak eskainiko dira Lesakan. Bisita gidatuak aire zabaleko jolasak, kirola edo dastaketak Aste Zaindu honetan Iruñak hiriko erakargarritasunak ezagutzeko eskaintzen dituen dozenaka jardueren artean. Rubens ikuslengana hurbildu da Nafarroko Jaurikiko 7 tapiz flandestarrekin. Nafarroak 176 milioi inbertituko ditu Belate eta Almandozeko tuneletan. Nafarroko lehendakaria buru izan da atzo Bertizen tokiko entitatekin gobernuak egindako elkarrizketa konferentziaren 6. topaketan. Bertan foru gobernuak zonaldeko garapenarekin duen konpromiso agertu du. Egiten ari diren jarduera nagusienen artean, Belate eta Almandozko tunelak bikoizteko proiektura bideratuko diren 176 milioiak nabarmendu ditu. Ekitaldian Baztan, Malerreka eta Burtziriek eskualdetan garatzeko bidean diren jarduketa nagusiak errepasatu ditu, hoien artean halaber aipatu ditu 121 errepidean Oronoz, Zunbila eta Zunbila Endarlaza tarteak 2+1 bidea izateko lanak. Baztango lanbide heziketako berrantolatzeko Oronozko lanbide heziketako ikastetxe berria, eremuko osasun zentroetan laister egingo den 7 mediku berriren ezarpena, eta beran alokairuko 8 etxe bizitza sustatzea beste ekintzen artean. Atzo Bertizen eskualdeko alkatekin egindako bilkuran, Baztango alkatea Joseba Otondok zar-etxearendako finantziazioa galde egin zion Nafarroko lehendakariari. 2020ko abenduan gobernuak onartutako dekretuarekin bat egiten duen berritze proiektuak 10.800.000 euroko inbertsioa aurreikusten du eta beharrezkoa da berritzea oraingo egoeran eraikina bera zerbitzua hobetzeko traba handia baita. Eta personetan ardazturiko arreta eredua eskaini nahi bada, beharrezkoa delako azpiegituraren antolaketa berri bat. Bertzalde, Otondo alkateak nekazarien sektorea bizi duen egoera larria aipatu zien. Azken aldiko pentsuaren eta gasoilaren igateak etxaldeak kinkan utzi ditu eta beharrezkoa da konponbideren bat ematea. Aldi berean egiturazko neurriak eskatu ditu sektorearendako transizio antolatua oraingo eredutik iraunkorra den eredu batera, Alemanian iragarri duten bezala. Erdizeko gai ere aipatu zien Baztango alkateak erranez, ez dezetela udalez gaindiko eragina duen plan bezala tramitatu, Arostegiarekin gertatu bezala. Baztandarren erabakitzeko eskubide errespetatzeko eskatu zien eta herri galdeketa babesteko. Gainerakoa, mugaz gaindiko harremanak bultzatu beharra aipatu zien alkatea Baztango alkateak Otondok. Nafarroko eremu hontan muga gainditzen duen bizi eremua dagoela eta ongi egonen zela adibidez laneko eskaintza berri izateko Ipar Euskal Herriko pole enploa edo Nafarroko lansare koordinatu ahal izatea. Hemengo herritarrek
mugan bi aldetako lan eskaintzen berri izateko adibidez. Baitere, haurreskoletako egoera ere aipatu zien, Nafarroko gobernuari hezkuntza arloan sartzeko konpromisoa galde eginez eta baldintzak hobetzeko neurriak hartzeko eskatuz. Modu berean, elektrizitatearen kariotzea dela eta arlo energetikoan eremu publikotik esku hartzeko partzuergoa sortzea proposatu zien zeinen Nafarroko udal guztiek gobernuarekin antolatu daitezken. Ipar Euskal Herria eta Biarno hartzen dituen Pirinio Atlantikoetan duten antolamenduaren idurian. Azkenik euskarari buruz izaten ari diren jarrera aipatu zion. Legealdia hasi zenetik Nafar guztien ondarea den mintzoari buruz gero eta murriztaileagoak ari baitira. Europako ordezkaritza bat Nafarroan izan da ekonomia digitalaren arloko jardunbide egokiak ezagutzeko helburarekin. Topaketan txibiten lehendakariak, foru exekutiboak, konektibitate inklusibo digital eta eguneratze teknologiaren arloan egindako jardueren berri eman dute. Europako Parlamentuko barne merkatu eta kontsumitzailearen babeseko batzordeko ordezkaritza bat Nafarrora etorri da foru administrazio eta foru komunitateko enpresak ekonomia digitalaren aukera eta erronketara nola egokitzen diren ezagutzeko. Gobernu elektronikoa barne, herritarrei zerbitzuak emateko, transizio berderako edo kontsumitzaileak babesteko funtseskoa baita, bertzea. Topaketan, Nafarroako lehendakaria, foru exekutiboak konektibitate inklusio digital eta eguneratze teknologikoaren arloan egindako jardueren berri eman die. Ordezkaritza honako hauek gidatzen dute, batzordeko lehendakari ordea Maria Grappini eurodiputatu errumaniarra eta Maria da Grasa Carballo portugaldarra, Adriana Maldonado Espainiatik eta Virgin Joron frantziarra eurodiputatuak, baina azken hori ez da harreran izan agenda arrazoia medio gainerako bizitan parte hartuko badu ere. Eurodiputatuei eta parlamentuko gainerako ordezkaritzari Nafarroko jaurien egin diete harrera foru gobernuko ordezkariek. Lehendakariak bere hitzaldian Nafarroak berrikuntzan duen lidergoa nabarmendu du, izan ere gure potentzia industrialean agertzen da lehendabizi automozioaren sektorean eta orain ekonomia berdearekin lotuta dagoen guztian. Digitalizazioa etorri denetik Nafarroa 3 lerro lantzen ari da eskualdea Europar Batasuneko lurralde aurreratuenen parte kokatzearren, konektibitatea, inklusio digitala eta eguneratze teknologikoa. Lehendakariak azaldu du foru exekutiboak Nafarroa 2030 estrategia digital jorratzen jarraitzen duela eta horren helburua herritarren zerbitzura 100% digitala den gobernua jartzea dela. Erabakiak hartzeko modu big datak bermatua izanik. Ildo horretan, lehendakariak iragarri du datorren hilean Nafarroko datuaren bulegoa aurkeztuko dutela. Foru gobernuaren datuen politika osoa batzen duena. Halaber azpimarratu du foru exekutiboa urratsak ematen ari dela digitalizazio osorako, baina herritarrengandik urrundu gabe. Konektibitateari dagokionez lehendakariak adierazi du lurralde koexioa dela abiadura handiko interneta gure azken herriraino eramatea. Ildo horretan, legegintzaldi honetan aurrerapen handia egiten dutela nabarmendu du. Abiadura handiko interneta ja eskura baitu herritaren 98%. 22 milioi euroko inbertsio eginez lanbide heziketako zentro bakarra eraikiko da Oronozen. Lanen lizitazioa hilabete bukaerarako ateratzea aurreikusten da, eskualdeko osasun zentroetan 7 mediku berri hasiko direla iragarri dute. Lehen mailako arretako 4 mediku, Landa larrialdietako 2 mediku eta Elizondoko osasun zentrorako pediatra bat. Nafarroko lehendakaria Maria Txibite eta Ierdi kontseilariarekin atzo Bertizen izandako elkarrizketa konferentziaren 6. topaketan lanbide heziketako eskualdeko zentro berria ere aipatu zen. Lehendakariak azpimarratu du Baztango lanbide heziketako berrantolatzeko beharra, zein gaur egun banatuta dagoen Berako Tokiona, 2. hezkuntza institutua eta Elizondoko ikastetxe artean eta Nafarroko gobernuak 22 milioi euro bideratuko ditu Oronozen kokatutako zentro bakar baten eraikuntzara. Asmoa izanik heziketa eskaintzan planifikazioa hobetzea eremuko beharrak kontuan hartuta. Lehendakariaren errandenetan zentro honen lizitazioa gaur egun Nafarroan abian jarri den hezkuntza azpiegituretan eginiko inbertsio handienetako bada. Hilabete honen amaierarako aurreikusita dago. Eskainiko ditu 7 lanbide familia eta 12 heziketa ziklo, zeinek lanbide heziketako etapa guztiak barne hartzen dituzten.
Osasunaren harira, lehendakariak iragarri du 7 mediku berrien ezarpena eremu hontako osasun zentretan. Lehen arretarako 4 mediku landa eremuan izan litezken larrialdietarako 2 mediku edota pediatra bat Elizondorako eta horrek osasun arreta hobeagoa suposatzen du, plantiletan egonkortasun handiagoa egotzean. Azpiegituren harira hizpide izan ditu eremu naturalak nola bide berdeak bizi berritzeko proiektuak zehazki Bidasoaren bide berdea, Leurzako urtegiak eta Zugarramurtiko leize zuloak. Hoietan banatu dira 100.000 euroko jarduketa txikitan erantzi zezkie, 300.000 euro eraikuntza historikoen birgaikuntzetan adibidez, elizatea, igantzi edota ostatua Amaiurren, Olgetan edo turismorako erabilera emateko. Etxe bizitzaren arloan aipatu dira Berako Social Housing sustapen bat. 8 eraikuntzarako 2 kakotx 1 milioiko inbertsio batekin alokairuko lehenengo sustapen publikoa Ibar honetan. EH Bilduk aberri eguna apirilaren 17an Iruñean egingo den manifestazio nazional batekin ospatuko du. Ekitaldi nagusia 12an abiatuko da Golem Zinematik eta Sarasate pasalekoan egingo den ekitaldi politikoarekin amaituko da. Apirilaren 17an Iruñan ospatuko duen aberri egunaren programazioa aurkeztu du EH Bilduk Sarasate pasalekoan. Bel Pozueta Madrilgo Parlamentuko EH Bilduko diputatuak eta Garbine Bueno Iruñako zinegotziak hartu dute hitza EH Bilduk apirilaren 17an Iruñan ospatuko duen aberri egunaren egitaraua aurkezteko. Ez gustatu arren, euskara gure bizitzaren erdigunean dago. Aurten, herri honetako jendarteak eta kulturak pairatzen duen zapalkuntza eta ukazioak 500 urte betetzen ditu. Eta gaur mende erdi geroago, baieztatu dezakegu Euskal Herritarrak Nafarroaren auspo izaten jarraitzen dutela. Eta batzuei entzuteak minde egiten badie ere, Iruña Euskal Herriko hiriburu eta topagune izaten jarraitzen du. Libre eta berdinen Euskal Errepublikaren hiriburu. EH Bilduren helburua aberri egun honetarako, Iruñeko kaleetan milaka euskal subiranistak eta independentista batzea da. Horretarako, mota guztietako jarduerak biltzen dituen egutarau zabala prestatu dugu, goizetik arratsaldera luzatuko dena. Horrela espero dugu aberri eguna bertakoentzat zein Euskal Herriko hiriburura hurbilduko diren pertsona guztientzat topagune eguna bilakatzea. Aurtengo aberri eguna ez da manifestazio bakarrera mugatuko. Elkartu eta egun hau behar den moduan ospatzeko aukerarik izan ez dugun 2 urte ostean gure komunitatearentzat eta gure egitasmo politikoa partekatzen edo begirunez hartzen duten pertsona guztientzat topagunea izatea ere nahi dugu. Baztango kortariko 2 gazta finalisten artean sailkatuak izan dira Madrilen ospatu diren gourmet kesos lehiaketan. Espainia osoko 868 gaztaren erakusketa eginda pasaden asteburuan Madrilen. Aditu taldeak gazta horiek guztiak usaindu, frogatu eta ebaluatu ondotik erabaki dute zein diren 15 kategorietako 90 gazta finalistak. Finalista hoien artean daude, Baztango kortariko gaznategiko 2 gazna. Lehiaketaren final apirilaren 28an izanen da eta epaimahaikideak 45 irabazlea aukeratu beharko dituzte kategoria bakoitzeko 3. Horretarako gazta bakoitzaren azala, kolorea, testura, usaina, zaporea eta aho gustoren iraunkortasuna epaituko dituzte eta azkenean 2022ko Espainiako gaztarik onena aukeratu. Tabernak eta jatetxeak behartuta daude bezero guztiei iturrikura doan eskaintzera. Helburua da ostalaritzako establezimenduetan erabilera bakarreko botilen erabilera murriztea. Ekonomia zirkular baterako hondakin eta lurzoru kutsatuen legea pasaden larunbatean estatuko aldizkari ofizialean argitaratu ondoren sartu da indarrean. Sortu berri diren 2 zerga berriei dagokionez izan ezik. Hoien aplikazioa 2023ko urtarrilaren 1 arte atzeratzen baita.
Une horretatik aintzinera, ostalaritzako establezimenduek Nafarroakoak barne debaldezko iturriko ura eskaini beharko dute erosketa bakarra murrizteko neurrietako bat bezala. Araua larunbat honetan argitaratu zuen estatuko aldizkari ofizialeak eta hurrengo egunean sartu da indarrean ekonomia zirkularra sustatzeko zerga neurri dagokionez izan ezik 2 zerga berri hauek. Hau da, erabilera bakarreko plastikoak ekoiztearena eta hondakinak zabortegian uztearena. Arauaren helburua hondakinen sorrera murriztea eta saihestu ezin direnen kudeaketa hobetzea dela adierazten du. Lehenbiziko zerga berrerabilgarriak ez diren plastikoz kontziei aplikatuko zaie eta bigarrena hondakinak zabortegian uzteari, errausteari eta hondakinak batera errausteari. Iruñeko udalak finko bihurtuko ditu subrogatu zenean kontratu mugagabea zuten etxez-etxeko arreta zerbitzuko eta aurre eskoletako langileak. Iruñeko udaleko tokiko gobernu batzarrak erabaki du etxez-etxeko arreta zerbitzuko langileak eta udal haur eskoletako garbiketa eta sukalde zerbitzuetako hezitzaileak eta kideak langile finko bihurtzea. Itzulketaren unean kontratu mugagabea zutelako, eta horrela, Auzitegi Gorenak horri buruzko doktrina bateratzen duen epaia onartu du. Udalaren erabakiak kontratu horiek bihurtzeko auzitegietara jo zuten personei ez ezik epaiaren antzeko kasuei ere eragiten die. Egoera berean egonik, demanda hasi ez zuten personei berme bera emateko. Guztira 150 persona daude eraginpean eta hoietatik 50 inguru udal haur eskolakoak dira. Iruñeko udalak Buztintxuriko udal kiroldegi berriaren obren lizitazioa onartu du 8,2 milioi euroko aurrekontuarekin. Lanak urteko azken 3 hilekoan hastea eta 14 hilabetez egitea aurreikusten da. Buztintxuriko udal kiroldegi berriaren obrek 8.205.000 euroko aurrekontua izango dute. Tokiko gobernu batzarrak atzo goizean onartu du lan horiek kontratatzeko espedientea eta aurtengo azken 3 hilekoan hastea aurreikusten da. Obra egiteko epea 14 hilabetekoa da eta auzori bere lehen kirol zuzkidura handia emango dio. Hiriko 9. udal kiroldegia eta handiena izango dena. Kiroldegia 8.867 metro kuadroko lursail batean eraikiko da, ikastetxe publikoren eta aurre eskolaren ondoan, Refenaren esparruaren atzean. Beheko solairuan eta lehenbiziko solairuan egingo da, Victor Eusa kaletik ataripe handi baten bidez, ikastetxetatik gertu. Proiektua OMARQ SLP enpresak naben instalazioen ingenieritzak eta Magdalena Bengoetxea Felipe arkitekto teknikoak osatutako taldeak idatzi du. Eta pabilloi adimendun jasangarri eta eraginkor gisa sortu dute inguruan irudi berezia eta erakargarria duena, 3 argizulu handirekin. Iruñea berriz ere Sanferminetarako eta hiriko beste jai eta ospakizunetarako berrerabil daitezken edalontzien logistika eta garbiketa sistema integralaren alde egingo du. Edalontzi berrerabilgarriak banatu bildu eta garbitzeko kontratua lizitatuko da 50.000 euroko aurrekontuarekin urtean 3 luzapen egiteko aukerarekin. Iruñako tokiko gobernu batzarrak jai eta ekitaldietarako edalontzi berrerabilgarriak banatu bildu eta garbitzeko kontratuaren lizitazioa onartu du. Iruñeko udalak edalontzi berrerabilgarrien logistika eta garbiketa sistema integral baten aldeko apustu egin du, hondakinen ekoizpena eta inpaktua minimizatzeko. Kontratuak 50.000 euroko aurrekontua du urtean 3 luzapen gehiago egiteko aukerarekin. Ernai Ezker Abertzaleko gazte antolakundeak gazte martxa antolatu du aste zaindurako. Apirilaren 14an Zugarramurditik abiatu eta Elizondo izango dute helmuga, hilaren 16an Nafarroan. Ernai Ezker Abertzaleko gazte antolakundeak gazte martxa antolatu du aste santurako. Apirilaren 14an Zugarramurditik abiatu eta Elizondo izango dute helmuga, hilaren 16an. Bortzeun eta Zutik lelopean itzuliko da Ernairen gazte martxa. Amaiurko gazteloaren setioak 500 urte beteko dituelako erabiliko dute leloa. Gainera arrazoi beraregatik baztan inguruan egin nahi izan dute ekitaldia aste santuko jai eguna baliatuz, apirilaren 14tik 16ra Zugarramurditik Elizondora bitarteko ibilbidea osatuko dute gazteak.
Apirilaren 14an, Ortzegun Santuan ekingo diote ibilbideari. Zugarramurditik Erratzura joango dira eta bertan kontzertuak egongo dira. Ostiralean Erratzutik Elizondorako bidea osatuko dute eta 2 gau igaroko dituzte bertan. Kontzertu ez gain, zenbait tailer eta hitzaldi politiko antolatuko dituzte Elizondon. Azkenik igandean apirilaren 17an Iruñera joango dira autobusez han aberri eguna ospatzeko. Gazte martxak eskaintza musikala eta politikoa uztartzen ditu mendi martxarekin batera. Bertan arituko dira bertzea beste Sua, Dupla, Ieskide, Makonak edo Eskaikeitan bezalako taldeak. Bertze talde batek ibilbedi nafarrak egin du Lil Buruleunekin batera. Martxako kantua poesia bat gainera, ibilbedi taldeak ere kontzertu emango du zehazki apirilaren 16an Elizondon. Aste zainduko egunetan bisita gidatuak eskainiko dira Lesakan. Dohainik dira eta aldez aurretik izena eman behar da teknikaria bat abildua lesaka.eus helbidera email bat bidaliz edo 662-648-8 telefonora deituz. Aste zainduan Lesakan turismo bulegoa zabalduko dute. Apirilaren 14tik 24 herriari eta eskualderi buruzko informazioa jasotzeaz gain, Burdinaren museo ere bisitatu daiteke. Gainera, aurten bisita gidatuak ere eskainiko dituzte. Bisita gidatuak Ortziraletan apirilaren 15 eta 22an, arratsaldeko 4:00 eta igandean apirilaren 17 eta 24an 12an izanen dira. Lesaka gure kulturaren sorterria izenburuarekin herriko arkitektura filmatutako pelikulak, tradizioak bitxikeriak azalduko dituzte, euskeraz eta gaztelaniaz. Hasiera puntua turismo bulegoan Arriondoan komentuan izanen da, doainik dira free tour moduan eta ordu bateko iraupena izanen dute gutxi gorabehera. Gehienez ere 30 laguneko taldeak izanen dira. Erreserba 2 modutara egin daiteke, teknikaria bat abildua lesaka.eus helbidera email bat bidaliz edo 662-648-8 telefonora deituz. Bisita gidatuak Airezabaleko jolasak, kirola edo dastaketak aste zaindonetan Iruñeak hiriko erakargarritasunak ezagutzeko eskaintzen dituen dozenaka jardueren artean. Erreserbak iruña.es/promociones turismo helbidean edo udaletxe plazako turismo bulegoan egin daitezke. Iruñeko udalak eta Nafarroko hiriburuko turismo bulegoak entitate publiko eta pribatuekin elkarlanean, askotariko jarduera katalogoa prestatu dute aste zaindu hontarako. Hainbat ikuspegitatik hiriaren erakargarritasun nagusiak aisialditik berraurkitzeko aukera emanen duena. Horrela adibidez, aukera izanen da historian barna bidaiatzeko. San Bartolome gotorlekuko interpretazio zentroan harresiak nola aldatu diren ezagutzeko eta aplikazio virtual batek lagunduta kaleetan zehar ibiltzeko. Hiria bertze ikuspegi batzuetatik ere berraurkitzen ahalko da, hala nola kaiak batetik, gastronomia aberats eta askotarikotik eta Iruñan azken asteotan turistei ikus-entzunezko bidez aurkeztu zaizkien hainbat bisita gidatutik. Aste zainduaren inguruan eskainiko diren 10 jardueren bidez Iruñak hiriburua bisitatzen duten guztiei eta hiriko biztanlei ahalmen turistiko nagusiak ikusarazi nahi dizkie. Hala nola, ziudadela, katedrala eta hainbat tenplu, eskaintza museo proposamenek osatuko dute. Nafarroko Unibertsitateko Museoaren, Ultreia Zentroaren, Oteiza Museoaren, San Bartolome gotorlekuaren eta Occidens erakusketan bidez. Baina gainera, hiriak ibilbide seinalaztatuak ere eskaintzen ditu, hala nola Entzierroarena, Doneiako bidearena eta gotorlekuena, bai eta ardaz berde edo natura ardatz ere, bertzea bertze takonera edo Medialuna parke historikoak. Rubens ikusleengan hurbildu da Nafarroako jauregiko 7 tapiz flandestarrekin. Ekainaren 30 arte zahar berritu berri diren artelan baliotsu hauek erakusten dituen Rubensen sarira erakusketa inauguratu du Esnaola kontseilariak. Kultura eta Kirol kontseilaria Rebeka Esnaolak Rubensen harira Nafarroko jauregiko tapizak erakusketa inauguratu du. Ondare historikoaren zerbitzuak antolatzen du eta Nafarroko Errege Artxibo Nagusiaren egoitzan dago ikusgai ekainaren 30 arte. Alejandro Klecker tapizen errege fabrikako zuzendari nagusia eta Alicia Antxo erakusketaren komisarioarekin batera egin du. Ondare historikotik adierazi duten bezala aukera aparta da Nafarroko jauregian sakabanatuta dauden 7 tapiz flandestarrak lehen aldiz elkarrekin ikusteko.
Espazio berean bilduta daudenez jatorrizko eszenen multzoa antzematen da eta egileak bere zirriborretan islatutako kalitate artistikoaz, adierazkortasunaz eta bizitasunaz gozatzeko aukera ematen du. Lanak 1650 urte inguruan Brusela Brabanten manufakturatutako serie baten parte dira. 1626-1633ko Rubensen diseinuetatik abiatuta, eta 2007an interes kulturaleko ondasun izendatu ziren. Nafarroko ondare kulturalaren altxor bat dira, Flandiartik oraindik ezagutzen ez diren egoeretan bidaiatu zuena eta erakusketa honi esker publikoaren eskura jartzen dena, ondare historikoak adierazi duenez. Azpimarratu duenez, pieza baliotsu horiek salbuespenezko kasuetan baino ez dira irisgarriak. Bertzaldez Naola sailburuak adierazi du nafar guztien altxorra direla eta gobernu gisa haiek zaintzen eta zaintzen saiatzen garela. Era berean, zaharberritze lanak amaitu ondoren, gizarte osoari ondare kultural eta historikoaren parte diren obra horiek erakusketa aukera ematen zaigula adierazi du. Hauek izan dira gaurko albiste nagusienak, eskerrik asko zuen arretagatik eta bihar arte.